Gero barko gu, Miren, Hernanditarra, ez? Oitxia, Hernanditarra. Eta Bea, Galdakostarra. Bai? Danok izentuten dozu, ez? Nahiko, ba, gaur egun, nahiko entzutetsuak direlako, eta kargu garrantzitsuak dituztelako. Orduen, ba, apur bet, Figenas eta Kontxo, ikusi dut, ba, Bea jakin dut nire kitakidea dala, baina beste bat bere itxiak, hemen nire kitakidea da, hemen ikusik eran, ze karo, interneten esartzen dut zuzenean izenak ezei da bertzan jatxu dunek, hainbat urte, ez dakin on jaioa, ez dakiz erre egin deu, eta holangoak. Orduen, ba, gaurko hemengo itxaldian, ogasunari buruz hitz egingo dugu, uste dugu ogasuna landu beharreko gauza bat dela, kohesioa, herri kohesioa lantzeko, eta orduen ba, interesgarria iruditzen zaigu, ba, kontatuko digutena entzutea. Eman dizai egun, ba, pasoa beraiei, mesedez, zuek ikusi. Bai? Arratsaldeon. Eskerrik asko tartzeagatik, ez dakit eskargon berri nolakoetan, edo denok interesatuta dauden ez denontzako da posgarria ikartzea. Gure izen buru hau jarri diote gaurko itzaldiari, ez da, ogasuna, eta finantza sistema justua da, posiblea bada, ez da, bada posiblea. Azteko, eredu desberdin bat fiskalitatean, zergatik, zertarako, eta nolakoa, hortik hasiko ginateke. Zerga eredua, fiskalitatea, erabat lotuta dago nahi dugun gizarte ereduarekin. Gizarte ereduarekin. Azken finean, pentsatzen badugu, ekonomia, gizarteak antolatu behar direla herritar guztien zerbitzurako, herritar guztiek izan behar dituzte, eskubide batzu, bermatuak. Horrek esan nahi du, gizartea antolatu behar dela modu jakin batean hori ziurtatu alizateko. Nola ziurtatu daiteke herritar guztiek eskubide, zerbitzu, baldintza duin batzutara iristeko aukera daukatela? Bueno, ba, administrazio publikoen bidez. Administrazio publikoek bere gain hartu behar dutelako interes orokorra deitzen dela da, denon interesa. Interesek pribatuak harago norbaitek bermatu behar ditu denon interesak. Administrazio publikoek beren jarduketak aurrera eramateko baliabideak behar dituzte. Eta baliabide horiek lortzeko elementu importanteena, iturri nagusia, zergak dira. Horregatik, guk uste dugu zergak, ez direla ikusi behar zigor gisa, alderantziz, zerga da, herritarrok baloratu behar dugun zerbait, azken batean gure interesaren defentsarako oinarrizko elementua direlako. Batzuk, uste dugu horregatik, guzti hau bermatzeko, para garantizar todo esto, hace falta un sector público fuerte, que sea capaz de garantizar una distribución real de la riqueza que favorezca tanto la creación de empleo como garantizar una calidad de vida y unos estándares de vida dignos para todos los ciudadanos y ciudadanas. Otros, sin embargo, pues no lo ven de la misma manera. Prefieren un sector público pequeño, más raquítico, con unas mínimas intervenciones en la economía y en la sociedad, con lo cual se conforma con una fiscalidad baja, de poca capacidad recaudatoria, y que sobre todo esa capacidad recaudatoria dependa de las rentas de los y las trabajadoras. Bi ereduak egon badaude. Batzuk, azken finean, denon interesak definitzen ditugu, eta denontzako antzeko bizi baldintza ziurtatzea importantea jotzen dugu, eta beste batzuk, bakoitzak bere interes eta egoera pribatuen arabera, nolabait hori bakoitzak berea egingo du, eta hombre, minimo batzuterako sektore publikoa egon daiteke, baina oso minimotarako, ez? Bigarren ere honetan kokatzen direnak, azken finean, berdin zaien, diru asko edo gutxi egotea sektore publikoan, eta orduan zer egiten duten, zerga sistema minimoetako bat planteatu. Eta bereziki, ondo babesten dituena, errenta asko, aberastasuna handia,
dauzkatenen interesak. Enpresa handia, aberatsak, errenta altuak, alik eta gutxien tributatu dezaten, alik eta ekarpen gutxiena egin dezaten, baina hori estatera ez dira ausartzen. Ez dira ausartzen askotan, beste batzutan argi eta garbi esaten dute, ez? Ez dira ausartzen estatera enpresa handiek ez dute tributatu behar, edo aberatsek ez dute aportatu behar. Eta orduan zer egiten dute, izendatzen dituzte zerga batzuk, izen horiekin, baina gero zirrikitu pila bat euskatera, total azkenean egin ez ordaintzeko. Claro, unen guztien atzean zer dago? Herritarrok erabaki behar dugula zer nahi dugun. Zer gizarte mota nahi dugun. Desberdintasun sozialak dituen gizarte bat, gero eta desberdintasun handiagoak dituen gizarte bat, egon nahi dugu gizarte bat kohesionatua, antzeko bizi baldintzak zigutatzen dituenak herritar guztioi. Bat edo besteak, toki desberdinetara eramaten gaituzten. Baina eztabaida hor dago, ereduaren inguruan, eta horregatik fiskalitateak ere, bueno, eztabaida behar du. Herritarrok jakin behar du guztien nahi dugun, eta eztabaidatu behar dugun nolako gizarte nahi dugun. Eta nolako gizarte nahi dugun horretan ere dago, ze sektore publikoa dugu, eta nola finantzatu behar den sektore publikoari. Alegia, ze fiskalitatea nahi dugun. Ez delako egia, fiskalitate bakar bat dela posible. Fiskalitate bakar bat posible da, zergatik. Hori da, azkeneko hamarkadetan, ez batez ere politika neoliberalen ildotik, nolabait zabaldu den ideia. Una única fiskalidad es posible. Porque si no, pues, todos los posibles riesgos y miedos, ¿no? Se van las empresas, se van los ricos, se van tal, y nos vamos todos a la miseria. Bueno, ba, uste dugu, mamu horiek gehiagizkoa direla, eta azken finean gutxi batzuen interesei erantzuten dietela. Eta ez tabai da, egon behar da. Zemen azken batean da, zergak nork ordaintzen dituen. Bi aukera dauzkagu. Asko daukatenek ez bat dute gehiago ordaintzen, diru gutxi egongo da gero banatzeko. Ze banatzeak esan nahi du, gehiago daukatenei gehiago hartu, gutxiago daukatenei ere banatu alizateko. Beraz, asko daukaten hori ez badi guartzen, zer gerta daiteke, bi gauza. Bata, gutxi daukatenei gehiegi hartu behar diegula. Osa, redistribuir la miseria. Edo beste bat da, bueno, asko daukatenek ez dute aportaziorik egiten, gutxi daukatenek alduten neurrian, eta beraz, murrizketak, zerbitzu sozial gutxiago, baldintza eskasagoa gehiago nintzat. Beraz, nik uste dut hor ez dela bakarriko gauza ideologiko bat, badela ere gauza praktiko bat. Asko daukatenek, zer gari gezbaudut ordeitzen, gutxi daukagunok gehiago horretu beharko dugu. Edo bestela ez ditugu beharrezko zerbitzu sozialak, laguntza sozialak eta abar izan. Ez hori apiskal gure abia puntua, ez? Nolako zerga sistemak alpitu ditugu gure inguruan? Bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, bai inguruan dauzkagoz eredu fiskalen ondorioa. Bueno, igual lehenengo transparentzia dekin ikusi daiteke, ez? Hemen lehenengo transparentzia honetan, ikusi daiteke, zerga bakoitzak ze ekarpena egiten dio zerga bilketa osoari. Nundik datorren, rekaudazioa. Eta kasu honetan, Gipuzkoako datuak dira, eta datu berriak dira. Guk aldaketa batzuk egin ditugu eta beste batzuetan saiatu gara norabide batean, baina ez dira nahikoak egoera honi buelta emateko urteetan metatutako egoera bat delako. Ikusten baduzu grafiko horretan, zeintzuk dira bi multzo handienak? IRPF, PFESA, lehenengoa, eta BESA, IBA, bigarrena. IRPF, bilketa osoaren 137%, eta IBA, bilketa osoaren 140%. Horrez gain, zerga bereziak deitzen direnak, 111%. Zerga bereziak ere kontsumoan zergapetzen dute. Zerga bereziak dira alkohola, gasolina, tabakoaren gaineko tasa. Beraz, BESaren eta zerga berezien artean, mediante los impuestos indirectos, que pagamos todos por igual independientemente de nuestros niveles de renta, con lo cual son regresivos, porque sobre rentas inferiores suponen un gravamen mayor. Euneko berrogeita hamabi, el 51% de la recaudación depende de industria indirecta. Hortaz aparte, euneko hogeita hamazazpia IRPF-tik.
bioien artean, eneko larogeitik, larogeita sortzira iritsiko ginateke. Claro, gero ikusiko du, IRPF-ena nor ordaintzen du. IRPF-a langileek ordaintzen du. Gero ikusiko ditugu datu horiek ere. Beraz, ze sistema daukagu? Ba, batez ere, langileen bizkar eraikitako zerga sistema bat. Langileak eta soldatak, badirelako azken finean, zerga bilketa horren atzean daudenak. Gure ustez, hau aldatu behar da. Hau aldatu behar da, eta hor dauden beste elementuek garrantzi gehiago hartu behar dute. Aberastasunaren tributazioak garrantzi hartu behar du. Enpresa handien irabaziek aportazio handiago egin behar dute. Eta kapitalaren errentak, bat dividendoak, alokairuak, interesak, gehiago aportatu behar dute. Horregatik zen gara, hasiko gara pizkanaka, hau zen daiteko batetik beste aldatu, baina hasiko gara beste zerga eredu baterako transizioa diseinatzen, markatzen eta aplikatzen da den urria. Ez da bai dago beti egon dago, baina krisiarekin nabariago geratu da, bertatu da. Zertatu da krisi, azkeneko krisi honekin, ez? 2007-tik aurrera azten den krisi honekin. Ba, oso nabarmen geratu dela, zerga bilketa ez dela nahikoa herritarrok behar ditugun zerbitzu eta laguntzak finantziatzeko. Eta da, etorri dira, murrizketa famosoa. Rekortez. La crisis se evidencia una insuficiencia en la capacidad reparatoria del sistema, porque depende básicamente de las rentas de los trabajadores, tanto a través del IRPF como de los impuestos sobre el consumo, y no ha habido reparación suficiente para hacer frente a todas las necesidades que se generan, tanto por parte de los ciudadanos y ciudadanas como del propio sistema económico, sobre todo para empresas y sectores en mayor vulnerabilidad. Horrek ekarri du gauza bat, ezen da, eztabaida fiskala lehen ez zeukan indarra hartu duela. Eztabaida fiskala gizarteratu da eta jendea hasi da pentsatzen honetan. Ze sistema fiskal behar dugu? Nola ordaindu behar ditugu zergak? Eta nortzuk ordaindu behar ditugu? Eztabaida horretan, ekarpenak ez dira egiten bakarrik teoriatik, oso ondo dago, eredu teorikoak eukitea. Baina eztabaida beretan, bere gordinean, azaleratzen da, noiz. Urrats praktikoak ematen direnean, hor kontraesanak, orduan agerian jartzen direlako. Eta hori da pixkat gu gobernura iritsi ginenetik pidogun planteamendua. Gu beste eredu bat nahi dugu, beste balio batzuetan oinarritzen den eredu fiskal bat, eta ez gara hitzetan geratuko, elementu praktikoa jarriko ditugu mahai gainean. Buelta eman behar zaiolako, hain modu disparekoan, tributazioa, rekaudazioa lortzen duen sistema bati. Beraz, zeintzu dira gure zerga politikaren oinarriak edo ezaugarriak. Parentesi bat egin nahi dut. Ez dauzko muga importanteak daude. Guk ezin dugu diseinatu goitik bera nahiko genukeen sistema fiskala. Ezin dugu besteak beste ez dauzko gulako eskumen guztiak. Asko hitz egiten da, itun ekonomikoaz, kontzertu ekonomikoak, dauzkagoen abantaia fiskal guztiak, bueno, hori ez da inbesterako. Porque para empezar, toda la imposición indirecta, IVA, impuestos especiales, no depende de la capacidad de regulación de las instituciones vascas. Depende directamente del gobierno central. No tenemos ninguna capacidad normativa en IVA o en impuestos especiales. Es importante cuando quieres diseñar el sistema en tu conjunto. Beste egun baite, zergatik gona ibaituzu, agia horietan ere regulatu beharko zenukelako. Beraz, hor muga bat daukagu. Eta beste muga importante bat da, zer garen eta zer dugun inguruan. Zenbat sistema fiskal da du Euskal Herria momentu honetan? Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Arabakoa, Nafarroakoa, Estatu Espainolekoa, Estatu Frantzesekoa, Europa, zen egut, komplikatua dela. Beraz, horrek ere, neurri batean, eman ditzakezun urratsak, ondo mugatuak, ondo akotatuak izatera behartzen zen. Eta nik uste dut egin kontuan uki behar dela. Ezin dugu goitik berako aldaketa batzuk egin, eta horrekin erabat sistema desberdin bat sortu, agian mugimendu gehiago egon dituzkelako eta arazo gehiago egon dituzkelako gure herrian. Beraz, nora goazen oso horri egin da, urratxek egin behar dira, omodun erurtuan eta egin daitezkeen erritmoan. Ez da pizkatu planteamendua. Ezaugarriak oso lagun, zer da sistema da gure uste, zer sektore publikoaren oinarria? Sektore publiko bat nahi bat dugu. Gastu soziala hundi auki dezakena. Enplegu zorrerari garrantzia ematen nioen eta horretarako politika industrial bat martxan jarri behar duena. Eta bar,
zergak behar dira. Eta herrialde askotan hala ikusten dira, herrialde askotan zerga horretzeko prest daude. Suedian, kanpaina, nesetzen dutenean zerga jitxiko iduztera, herritarrak ez daudea doz. Zerga jitzen baizki dazu, beste zerbait kenduko didazu. Nire daukada beste eskubide bat. Beraz, zergak importantea dira, sektore publikoak interes orokor hori bermatu behar duelako. Beste irizpide bat, gehien daukana, ekarpen handia egin behar du. Gizarte honetan, elkartasuna funtsezkoa delako eta kohesio soziala denontzako importantea den balore bat izan behar duelako. Horrek baten duelako, bakea eta gauzak normaltasunez gizarte baten antolatzeko aukerak. Ekitatea eta progresibitatea izan behar dira gatzak. Zer ekitatea? Berdin zein nondi lortu dituzun diru sarrera horiek. Jatorria edozein izan da ere, berdin tratatuko ditut. Soldata izan, interesa izan, alokairua izan. Errentaren jatorria ez da izan behar faktore diferentziatzaile bat. Eta progresibitatea, gehien daukana, noski gehiago ondu bat duela. Baina gehiago du, proportzionalki tokatzaiela, baina gehiago. Progresibitatea ez nahi du, pizkanaka, zu baldintzen arabera, gero eta gehiago ezikitu behar zaiztuna. Eta azkenekoa, denok berdinak izan behar dugula, ogasunaren aurrean. Denok berdinak, ordaintzeko orduan. Ez du balio arauak egitea, gero gutxi batzuek apuratzeko ditzaketen zirrikituak balin badauzkate. Ez du balio iruzurraren aurrean, beste aldera begiratzea. Ez du balio bide privilegiatuak eukiz zenbait kolektibo entzago. Beraz, horiek dira elementua. Los ejes de nuestra política fiscal son, por tanto, los impuestos fundamentales para financiar actividades del sector público, que es quien vela por el interés general. La distribución tiene que servir para distribuir la riqueza, con lo cual los más pudientes, los privilegiados, tienen que hacer una aportación mayor por esa cohesión social, por esa mayor dignidad social colectiva. La equidad y la progresividad son elementos básicos, indiferentemente del origen de las rentas, hay que pagar igual, y el que más tiene que pagar más que proporcionalmente, y todos somos iguales ante la hacienda. Hoy en día, pizkat, oinarriak, eta horretan egin ditugun gauzak, azalduko dizkizuegu, laburki, espero dut, gauza asko dauden arren kontatzeko. Arratsalde on. Bai, arratsalde on. Bueno, ba, esan bezala, pixka bat ni zentratuko naiz, irizpide horien arabera, Gipuzkoako Foru Aldundian, fiskalitatearen alorrean, egin ditugun urratsak azaltzen. Esan bezala, pixka bat zerga sisteman aplikatu ditugun aldaketak edo hartutako ibilbidea ezagutzeko kontutan hartu behar da ze osagai dauzkagun, ez, mai gainean. Lehenak aurreratu ditu, baina zerga ezberdinak daude. Zerga hauetako batzuk, langileek ordaintzen dituzte batez ere, errentaren arabera, bere soldaten gatik. Beste multzo bat izango zen kontsumoaren gatik ordaintzen dian zerga, iba kasu edo zerga bereziak, hori mundu guztiak ordaintzen ditugun zergak dira. Beste zerga mota bat izango zen irabaziak dituztenek ordaintzen dituztenak, hau da, jarduera ekonomikoa dituztenak edo enpresetan irabaziak dituztenak, ikusi dugun bezala gero eta gutxiago ordaintzen dutenak, eta beste atal bat izango zen ondasunak edo aberastasuna edukitzagatik ordaintzen direnak, eta hauek ere apenas ordaintzen dute. Beraz, grafiko honetan ikusten den bezala, esan dugun bezala baita ere aurretik, langileen bizkar dago zerga sistema, egungo zerga sistemaren pisurik handiena. Errenta zergan bidez, 1,37, eta kontsumoko zergak 1,41. Errentako zergen artean ere, ikusiko dugu, gehiena langileen errentatik datorrela. Horrengo grafikoan ikusten da, hori ikusten badezute, errenta zergan, berez kapital errenta batzuk ere grabatzen dira, baina 1,83 dator lanetik, soldatetatik dator. Beraz, horrek erakusten du nolabait, noren bizkar dagoen sistema, egungo sistema. Eta hori, guk aldaketa batzuk abiatuta gero, oraindik emaitza hori da, beraz, bidea luzea dago, eta horretan saiatu eta sakontzen joan behar dugu. Eta hori da, desoreka hori aldatzea, da pixka bat gure zerga politikaren helburua, ezta. Decía que, bueno, como os he adelantado previamente, hay una gran desproporción entre
los impuestos que se pagan por parte de la mayoría de la ciudadanía, que serían los impuestos que provienen o que se generan en el consumo, tales como el IVA y los impuestos especiales, y sobre todo pues las nóminas de los trabajadores, las rentas de trabajo, que entre todos pues más o menos forman el 88% de la recaudación en estos momentos, y eso a pesar de los cambios que se han ido introduciendo en los dos o tres últimos ejercicios, y que nuestro objetivo sería pues empezar a dar la vuelta, que ya se ha empezado en parte, a ese desequilibrio que existe en el sistema fiscal. Horregatik, iritsi ginenean Foru Gobernura Diputazioan, Gipuzkoako Aldundian, 2011an berehalakoan urrats batzuk eman genituen, eta lehenengoa izan zen ondare zerga berreskuratzea. Gogoan izango duzue, nola duela urte batzuk ondare zergak desagertzen joan ziren, argudio baten arabera gaizki eginda zuelako eta klase ertainen ordaintzen zituzterako, eta orduan, ba, hori horrela izanik, eztabatu egin zian bere garaian, argudio errex horrekin, ez? Eta guk lehenengo gauza egin genuna 2011an izan zen, urte hortan bertan ordaintzeko foru arau bat onartu, eta bi urtetarako, 2011 eta 2012erako, eta konpromisoa hartu genuen zerga hori benetan aberatsek ordaintzeko berriro diseinatzeko. Eta gero hobeto azalduko dugu puntu hau. En primer lugar, la primera decisión que se tomó y que se llevó adelante fue recuperar el impuesto de patrimonio, que es un impuesto que, tal como un compañero nuestro suele decir, es el impuesto que más odian los ricos y la burguesía. Entonces, ese impuesto, pues debido a las supuestas deficiencias que tenía, que derivaban en que se pagaba mayoritariamente por la clase media, pues se había derogado en los diferentes territorios durante el ejercicio 2007-2008, también en el Estado. Pues nosotros fuimos los primeros que dijimos que lo íbamos a recuperar con las consecuencias mediáticas que tuvimos, pero al final, pues debido a la crisis, otros también por detrás fueron recuperándolo. Pese a ello, no nos conformamos con esto y lo que el compromiso que se tomó al mismo tiempo que se instauró otra vez el impuesto de patrimonio fue crear un nuevo impuesto para que de verdad los más ricos pagaran más. Y ese compromiso se cumplió y luego lo explicaremos más detalladamente. Beste eremu bat hartu genuena izan zen errenta zergan aldaketak egitea. Errenta zergan ere langileen bizkar esan dugu batez ere ordaintzen dara, soldaten bizkar jasotzen dara dirua, eta hor hartutako urratsak izan zian tipo marginalak igotzea, 49% arte, lehen 45% zeudenak, eta batez ere guretzako oso garrantzitsua zen eremua, ba, pixkat kapital errenta, esan duguna dibidendoak, alokairuak, hauek ere igotzea 25%-eraino, bi epetan egintzana, 2011an onartu zen eskala bat, eta 2012an gehitu egintzen. Horrekin batera beste ilusiorako bideo batzuk moztu zian, diru asko zeukana, aprobetxazien zituena, hau da, adibidez, EPSV-ak edo jubilaziorako egiten dian fondo horien ekarpenak, ba, era oso nabarmenean erabiltzen zituzten, soldata altuak zituztenak, ba, bere zerga karga ba, gutxitzeko, ez? Eta orduan, ba, jarrezean nazan limitazio batzuk, logikoak, 5.000 euroko urteko ekarpen bat. Aurrez taile normal batek egin dezakena, baina ez duna abusatuko horrekin bere zerga faktura gutxitzeko. Eta hainbat neurri osagarrekin batera ba, foru arau bat onartu zen. La reforma que se planteó en el 2011 y que prosiguió en el 2012 sobre el IRPF tenía el siguiente título. Era una norma foral tendente a la recuperación de la equidad. Con eso queríamos decir en ese momento que era un primer paso, porque el modelo que ha imperado las últimas décadas es difícil de invertir y empezábamos a dar los primeros pasos en el otro sentido. Y por eso no nos conformamos con ese primer paso y por eso era el primer paso y ha proseguido durante la legislatura.
También en ese momento se puso una modificación encima de la mesa del impuesto de sucesiones y donaciones, las herencias, entre familiares directos que no tributaban nada hasta ese momento. Hay que ver que la riqueza se transmite a través de herencias y en ese transcurso pues no había ninguna tributación. Guk pentsatzen genuen, aberastasunaren zergapetzeak leku bat izan behar duela zerga sistema honetan, eta horregatikan, baita ere, ahide zuzenen artean jarriztan tributazio bat, ba, minimo, exento batzuen gainetik zian erentzietzako. Eta, bueno, neurri guzti horiekin, ba, eman zan nolabait aldaketa esanguratxo bat, baita zergabilketan ere bere ondorioak izan zituena, eta guretzako lehenengo urrats bezala izan zana garrantzitsua. Baina ez zan guretzako nahikoa. Gure proiekturik ambiziosoenak edo benetan eredu hori aldatu behar zutenak, ba, diseinatzen jun behar izan genuen, ba, denbora gehiago eskatu zigutelako, ez? Eta hor ditugu ba, bi elementu horiek. Bat izango zen, aberastasunaren eta fortuna handien gaineko zerga, el impuesto sobre la riqueza y las grandes fortunas, eta bestea, sozietaten mozkinen irabazien gaineko zerga aldatzea. El impuesto sobre los beneficios de las sociedades es el otro gran proyecto que teníamos y tenemos actualmente entre manos. Estos dos ámbitos son los que más nos preocupan porque de verdad pensamos que son los que tienen que ir diseñando un nuevo modelo de sistema fiscal más justo. Por mucho que tengamos que dar pasos para que el IRPF sea cada vez más progresivo, que las herencias también tributen, pero bueno, de verdad que lo que queremos es que las rentas de capital y las rentas de los beneficios de las sociedades hagan una mayor contribución al sistema fiscal y también los más ricos también hagan una mayor contribución al sistema fiscal. Por eso, mira, simplemente para que veáis lo que queremos decir, si os fijáis, el impuesto de sociedades, que es la segunda, que no sé si se verá, pero es la segunda línea, la que está en negrita, ahí aparece un 6%. Es un 6% de todo lo que se recoge en la recaudación anual de Gipuzkoa. El último dato, este es el 6, el año anterior era el 7, encima cada vez es menor. Entonces, este ámbito es uno de los que más nos preocupa y luego nos centraremos. Igual momentu honetan, Elena Giltza emango jot, esplikatzeko aberastasunaren eta fortuna handien gaineko zergaren egin ditugun urratsak. Oso ondo kokatu, Jesus. Xerrek oso ondo kokatu duela zintu dian guretzako bi elementu nagusia. Nis izai guetan baina egun batean guetik bera, baina hombre, gauza batzuk oso nabarmenak dira. Aberastasuna ez zerga ez zegoen, guen iritsi ginenean. Ez que patrimonioa ez zertura zegoen, ikusten patrimonioa bia ez aparezido. Aberastasuna euki, ez euki, oso aberatzi izan, edo izan, horrek ez zuen txupuratzen ekarpen handiago bat gizarteari. Eta goza bera, iaia, sozietaten zerganekin. Maia testimoniala eragitxita zegoen. Ez da ulertzen zelan enpresa handiak irabaziak dituztenean, ezin diote ekarpen txiki bat egin gizarteari kontuan izan da zenbat jasotzen duten gizartetik eta zenbat jasotzen duten sektore publikotik ere. Ordan, bueno, horre, desorekan izugarria da, behar, bizan dira gure bi izarrak, ez? PFSA, renta zerra ere ikutuko dugu, besteetan ezin dugu gauzan dira ikutu, ja, ostras, sozietaten mozkin ezerra eta aberastasunari gueta bat eman behar dio, goizan aziratik geneukan asmoa, bau pizkanaka, banaketau pizkanaka aldatzen joateko. Ordan jarri genuen, desinatu genuen, aberastasun eta fortuna handien gaineko zerga. Zergatik, uste dugulako sistema fiskal batek behar duela. Erritar bati, ezer ez daukan erritar bati ez daten diozunean, zuk zerga korendu behar dituzu, zein da lehenengo bandera. Eta asko daukaten horiek zer horretzen dute. Legitimazio funtzio hori funtsezkoa da, ez daitu sinestuko zerga korendu behar ditugula. Horretarako, guretzako aberastasunaren zerga funtsezkoa zen. Legitimidadea ematen diolako herritar guztien aurrean zerga sistemari. Horrez gain, kontrolatzen duelako. Zer aberastasuna daukagu? Nork dauka aberastasuna? Zenbaten eskuetan dago aberastasuna gure herrian? Gizarte demokratiko batek dagoen aberastasunaren banaketaren kontrol bat eduki beharko du.
zer gabilketari egingo dion ekarpena, baita ere. Hombre, ez da IRPF batek egiten dion ekarpena, edo BES batek egiten dion ekarpena. Baina, bada, gure kasuan, azkeneko urteetan eman den bilkuntzaren 18%, zer da horretatik dator. 2011-2014, 2014-2014, 400 milioitan igo da zer da bilketa Gipuzkoan. Ba, 20%, zer ganetatik dator, aberastasunaren zer gatik. No? Ez da asko, baina bada zerbait. Ba, horrez gain, zer gari zientu dago moduan, ordaindu behar denez, jendeak bere ondasun horiek erabili gabe uki beharrean, zer egingo du, pasegatuko da, ondare horiei, ondasun horiei, erabilera bat ematen, edo ordaindu behar duelako. Beraz, erabilera espekulatiboen ondoan, nolabait, bultzatzen du, ondasun horiei ere etekin bat ateratzea. Iruditzen zaizkigu, elementu guzti hauek funtsezkoak direla ulertzeko zergatik behar den aberastasunaren zerga bat. La integración de la riqueza es fundamental para legitimar al sistema que nos creamos, que realmente los demás tienes también están pagando más, te toca pagar a ti. Porque se controla dónde está la riqueza y cómo se reparte, cómo se distribuye, qué evolución tiene la riqueza. Porque nos permite avanzar en la recaudación y también porque nos permite estimular, incentivar usos productivos de los bienes que están concentrados en muy pocas manos. Que los pongan en el mercado, que les saquen rentabilidad, que rulen en la economía, en definitiva. Orduan, zerga definitzeko orduan, zer izan genuen. Zergatik kendu dira ondare zerga. Zaten dutelako, gehien zeukatenek ez dutela ordaintzen. Diseinatuta zer den moduan, ba, zeukatela zirrikitu batzuk, gehien zeukatenek ez ordaintzeko. Eta zeitu dira bizirrikitu horiek. Jende guztia hau zegoen horretan. Bizirrikitu daude. Eskudo fiskal, babes fiskal edo eskudo fiskal dintzen dena, eta enpresa familiarren partaidetze ez dutela tributatu behar. Zer dugu, ba, bi horiek baldin badu definituta, ba, bi horiek zuzenduko ditugu. Beraz, gure zerga honetan, bi elementu horiek zuzendu ditugu. Azaltuko ditut oso lagu, bintiak usatzen nahi garenako, ia dago zaskarko lagu kontatzeko, baina oso lagu esanduko ditut. Babes fiskala zer da, babes fiskalak ez dut zuen honakoa. Zuk, zergadu. PFESa eta ondare zerga, aberastasunaren zergaren artean, ordainduko duzun kopurua, ezin daiteke izan, zuk urte horretan deklaratu duzun errentaren tope bat baino gehiago. Hori, ez nik deklaratzen badut nire errenta 2014an 100 dela, deklaratu dut 100eko errenta bat eukidu dela, zenbat ordaindu behar dut errenta zerga eta ondare zergaren artean? Gehienez, 60. Berdin da ze aberastasuna daukadan. Euki dezaket, 3 gaztelu, 5.000 inbertsio fondo eta nahi dudana. Baina, nire erreta deklaratua 100 denez, gehienez ere 60 ordainduko dut. Babes fiskala zegoelako. Tok esan dugu, babes fiskala kanpora. Zuk ordainduko duzu, daukasuna aberastasunaren arabera. Eta aberastasunei daukasunez, atera iruzu aberastasunei etekina zer ordaintzeko. Gizko hori da, kendu den lehenengo elementua. Bigarrena, bazegoen salbuespen bat. Enpresa familiarretan dauzkasun partaidetzak ez dira kontatuko zure aberastasunaren barruan. Eta bat petatzen ari zaire denok, enpresa familiarra txikiak, eta enpresa familiarra da Mercadona. Beste bat da Inditex, beste bat da Corte Inglés edo L'Oreal, adibidez. Eta bat, hor zeukaten partaidetza horiek ez ditugu kontatzen. Zergatik, onda esukatzen dela, zure etorkizun ekonomikoa eta zure arriskua oso lotuta dagoela enpresa horren bilakaerarekin, eta hartzen duzun arrisko gatik salbuetxita dagoela. Guk esan gaitu, salbuetxita, ez un poco estesibo. Gena esentzion total a las participaciones en empresas familiares, que como he dicho puede ser pequeña, puede ser enorme, nos parecía excesivo, entonces no, que se contabilice dentro de la riqueza del contribuyente, porque es riqueza, en una forma jurídica determinada, pero es riqueza, que se contabilice. Verás, sartuko da, a ver, esta es una inconclusiva. Verás, estamos salvo este ni, baina, sangre, egia da, inguruko toki guztietan, salbuetxia dagoela, eta nolabait, hori kontuan izan da, ezen gondor, baguk egingo diogu, obari bat, una bonificación. Te contabilizo toda la riqueza, pero luego, hasta el 75% de la misma, no la voy a contar, la voy a calcular cuánto tienes que pagar. Con lo cual, llevo un control de la riqueza que realmente tienes, aunque luego a la hora de decir cuánto es la cuota que te toca pagar, te hago una bonificación del 75% en ese tipo de bienes. Y entonces, vas construyendo una guadela, estás construyendo justo una guadela. A ver, esta suma. Hori daukan pertsona batek, botere ekonomiko haundia daukalako, beste zuen horrekin lotuta, eta diru asko daukalako.
zer garen beste zaugarri bat. Gehienez, euneko bat da ordaintzen dela. Nobetek zan, que poco. Muchos pagan 1%. Porque un 1% como mucho, estoy ampliando la base. Lo que contabilizo como riqueza lo he ampliado mucho respecto a los impuestos de patrimonio estándar, con lo cual te amplío la base y te pongo una tarifa menor. Horrekin batera lortzen da, askoz gehiago ordaintzea, asko daukatenek, tal izan den burua. Ez da bakarrik izen aldatu geriona, ez da bakarrik ez dute fortuna handien zer da jarri geriola, marketing operazio batean batzuk zuten bezala. Ez, gure burua zen, asko zeukaten horiek ordaintzea. Horregatik aldatu genituen bi elementu hau. Eta gero daude, minimo esento batzuk, ez? 700.000 € arte esento dago. Zure patrimonioa 700.000 arte iristen bada, hori guztia esento dago. Tainera beti hitz egiten duguen, termino netoetan, zorrak enduta. 700.000 arte libre, eta etxe bizitza ohikoa, bibenda habitual, otra exención de las de 300.000. ¿Vale? Verás, el primer millón no tributa en este impuesto, más o menos se puede decir. Fíjate, pareja de naigón, ¿está tú? Pareja. Parejako, ¿vez? Ba, bien artean, dituz tenían, bikote batean ondasunak, pertsonako da milioi bat. O sea, que imaginatzeko, 2 milioi dituen bikote batek, ba, esen du dauka. Fíjate, neurri hartzeko, ¿ez? Igual, jarriko dugu adibide bat, ikusten da bide hau, pixka nire gesteko apur bat, rollo teoriko hau, eh? Adibide batekin, zer gau oso famatu egin da, erasoak toki guztietatik eduki duelako. Eta, igual, jainteak pentsatzen du, zer gau honekin ari garela, bueno, aberatz batzu egin denak entzen diegula, oza, konfiskatzen ari garela beren ondasuna. Guzko oso bat ordentzen den gutxi horabera zer gau honekin. Hor da, adibide hau da, ez? Pertsona bat, eskonduta dauda, eta ondasun kanaitzeletan, onako ondasunak dauzta. Ohiko etxe bizitza, 300.000 € baloratua. No, 600.000, baina erdia tokatzen zaio, ganantzieletan denez, 300.000. Beste etxe bizitza bat, 340.000 € baloratua. Beste bat, 300.000 €. Beste bat, 240.000. Beste bat, 310.000. Beste apartamentu bat, 220.000. Dauka deposito bat, 200.000 €, finantzen ditate batean, beraz, erdia berari, ganantzieletan ere, beste partizipazio batzuk inbertsio batzuetan 240.000 €, hori da daukan ondare guztia, ez da? Bueno, uste hori guztia zaigula, ondare majoa daukala, ez? Orduan, hori, zenbat horrendu beharko du pertsona honek gure superzerga gaizto honekin? Ba, urrengo da duzten, ikusiko dugunez, 600 € horretzen ditu. Hau da, hain prentsaz txarra dauka zer gaunek eskatzen duen ekarpen solidarioa. Bueno, urrengo transparentzian ikusiko dugu, aurreko adibide bera, baina demagun lehengo guztiaz gain daukala beste milioi bat. Edo 2 milioi, garantzia eta beste milioi bat zartzen zaiola bere ondare horretan. Bakasu horretan berandu behar du, 1.900 €. Eta, karo, kasi-kasi 1 milioiko ondarea dauk. Vale? Beraz, erlatibizatzeko, zer honekin bai eskatzen zaie exigentzia maila handiago dago, aberastasun handiago daukaten itzako. Baina ez da inondik inora, astakeria bat da, gizarte demokratiko, solidario eta aurreratu batek asko daukaten hori exigitu behar dien minimo, gure ustez. Gero datuak, ez? Datuak asko desan ditugu. Zenbat dira Gipuzkoan adibidez, bada, biztanleria osoaren 1/4, askotan esaten da, Gipuzkoan ez dago aberatsi. Hombre, aberatsa zer den ere erlatiboa da, aberatsa zer da ondokoarekiko konparazioan, ez? 700.000 pertsonetatik, 7.800 € horretzen badute zer gau, nola izango da, beste guztiak baina aberatsagoak badirela. Eta beti hitz egiten ari gara, milioi batetik gora daukatela. Eta, datu honen daukat uste dut. Eta zer gaunetan, ba, biltzen den diruaren bieren, hau da, guztira biltzen bada 46.000.000, 178a, 850 pertsona ordaintzen dute. 46.000.000 horietatik, 30 piku, luze, 850 pertsona ordaintzen dute. Biltzen zaigu, txanzerra sistema baten ezinbestekoa dela olako elementu bat. Eta bukatzeko, deslokalizazioak, ez? Zenbat joan diren Gipuzkoatik zer da honen ondorioz, ez? Hori da beste kezka handi horietako bat eta mediatikoki asko erabili dela.
bueno, guk eman genituen datu bere momentuan, ez? Zenba joan ziren, ba, berrogeita piko joan ziren, eta nire berrogeita piko horietatik, ez dakigu zenba joan ziren zehazki zer da honetik. Gero ikusi genituen datu batzuk, eta horietako batzuk, fortuna handien zergarekin, aurreko patrimonio zergarekin, baina gutxiago ordaintzen zuten. Beraz, arrazoi fiskala kasu horietan, esan izan da. Beste kasu batzuetan, bai, noski baietz. Zergatik, ondoan dauzkagulako, adibidez, Madrid bat. Madrid batean, ondare zergaren efektutarako paraizo fiskal bat da. Ondare zergarik ez dago, bonifikatua dago ondoko unean. Ba, mugimendu batzuk bai izango ziren zer da arrazoien gatik. E, bueno, hori ere onartu behar dugu. Ze herri nahi dugu, ze jenderekin nahi dugu herri hori egin, nore zerbitzurako jarri behar dira baliabide publikoa eta nola kudeatu behar dira. Eta hor, arrisku batzuk hartu behar dira. Osatzen apuestas de transformación de las realidades sociales, de los pueblos, de los sistemas fiscales, pues eso significa que se van a asumir algunos riesgos. Unos riesgos pueden estar más o menos definidos y acotados, evidentemente. Pero hay que hacerlo, porque si no cambiaríamos nunca nada. Y siempre estaríamos cautivos de los intereses de los poderosos que nos dirían, si movéis algo, nos vamos. Bueno, pues los que, todos los que nos quedamos, ya estaríamos capaces de organizar nuestro pueblo. Veas, arrisku hori, neurtua da, ez dugu jarri eguneko hogeita bosteko interestaza, ez jarri dugu zergatasa, jarri dugu eguneko batekoa. Gauza, akotatuak, arriskuak nortu ditugulako. Eta datuek arrazoi eman digute. Beraz uste dugu, asmatu genuela zer da honekin, eta jarraituko dugu zer da defenditzen, behar den toki guztietan. Adibideak ez ditugu pixkatu, bonifikazioa da, ez? Ez tabaik daba da ere, abertzen sozietate familiarren partaiditza horiekin, ez ari garen enpresan inbertsioak altetzen. Zeren dugunean, zu baldin badazka zu partaiditzak, zu enpresa familiarrean, eta horiek kontabilizatzen badizkia zua, beraztasun bezala, ari zara nolabait zigortzen nik nire enpresan inbertitzea. Eta gara, nik uste datu hobek ere jakin behar direla, ez? Bi adibide dira, lehenengoan, zergadun batek, 5 milioi euro dauzka. Ez badauka partaidetzarik, sozietate familiarretan, enpresa familiarretan, ordaindu behar du 30.500 €. Hau da, daukan diruarekin, 163 urtetan, ordaindu dezake zer egin gabe. 163 urtetan. Partaidetzetan, 100% badauka, gutxia ordaindu behar du, esan dizuedan, ez, bonifikazio bat okatelako, 165-ekoa, 25.000 ordaindu beharko luke, beraz daukan diruarekin, daukan aberastasunarekin, 182 urtetan, ordaintzeko beste izango luke. Eta 180 baldin badago partaidetzetan, 12.000 ordaindu beharko luke, beraz, 400 urtetan ordaintzeko beste ukiko luke. Zena egot. Lehen esan dudana, exigentzia maila akotatua, mugatua, neurrikoa. Eta ondoko adibidean, 25.000 kasu batean, no? Una persona, en este ejemplo, en castellano, una persona que tiene 25 millones en acumulados en riqueza, si no tiene participaciones en empresas familiares, pagaría 230.000, sin hacer nada con esa riqueza, sacarle una rentabilidad, cosa muy rara. O sea, que la riqueza de 25 millones que no le saque ninguna rentabilidad es un poco sospechoso. Pero supongamos que no le saca. Pues con lo que tiene, tiene para pagar este impuesto durante 109 años. Si tiene el 20% de participaciones, tiene para pagar este impuesto durante 127 años. Y si tiene el 80%, durante 271 años. Hombre, si este es el factor que va a llevar a la crisis, esa empresa familiar, yo creo que muy mal lo está haciendo, porque no está sacando rentabilidad y además tiene un montón de años, ¿no? Entonces, un poco para relativizar también las informaciones que creo que es importante, ¿no? Bueno, igual aipatzeagatik azkar-azkar berandu, bueno, luzatzen egia pixka bat, baina uste dezute zerga honek boteretsuenak asko kezkatu izan ditula, ohituta zeudelako ezer ez ordaintzea edo bestela gutxi ordaintzea eta eduki ditu era guztitako atakeak, ezta? Bai, aholkularien aldetik, lehenengo transparentzia horretan ikusten den bezala, bai patronalaren aldetik, Adegi Gipuzkoako kasuan, baita ere Eusko Jaurlaritzako kide batzuen aldetik eta beti deslokalizazioaren mamua hor dago mediatikoki eman zaio indarrazko eraso horri, eta azkenik, Gipuzkoan
EAJ-aren kanpainaren ardatzetako bat da, zerga hau ezagatuko duela errauskailua egiteazrekin batera. Hoi dira bere proiektu izarrak kanpaina honetan. Bizkat ikusteko, ba, ze garrantzia hartzen duten biztanlearen ehuneko bata, biztanlegoan aberatsaren ehuneko bata eragiten duen zerga honek. Bizkat harrigarri iruditzen zaigu, herriaren ongizatea bilatzen duenen aldetik, ba, horako gauzak entzutea. Bueno, ja, sartuko gineke gure beste arlo garrantzitsua edo garrantzia handia ematen dugun arlo batekin, eta izango zen, sozietate mozkinen gaineko zerga. Pixka bat kokatzeko, esan behar da, hau ez degula lortu indarrean jartzea. No hemos conseguido, este es uno de nuestros proyectos, no puedo decir fallido, porque es nuestro, un proyecto de futuro, pero sí un proyecto que no ha podido prosperar. Porque en este momento, cuando ya se vio que estábamos realizando algunos cambios importantes en la fiscalidad y se estaba avanzando a un ritmo importante, pues llegó el famoso pacto fiscal entre el PNV y el PSOE primero, al que luego se unió el Partido Popular, y de alguna forma se paró toda esta iniciativa que se estaba llevando en Gipuzkoa, y eso truncó nuestro proyecto del impuesto sobre el beneficio de las sociedades. Luego entraremos un poco más en los efectos de este pacto fiscal, que bueno, esto para nosotros es la contrarreforma fiscal, que luego Elena detallará un poco qué efectos ha tenido y cómo se ha desarrollado. Yo me centraré más un poco en explicar, pero bastante brevemente, por qué consideramos que es importante modificar el actual impuesto de sociedades, que para nosotros tendría que tener otro nombre incluso, pero sin extenderme demasiado en los detalles, porque igual os podremos aburrir y nos vamos a extender demasiado, ¿no? Batetik esan behar da nada, azkeneko urtetako politika neoliberalaren ezaugarri bat, esan dugun bezala izan da, enpresen mozkinek gero eta gutxiago tributatzeko helburua izan dutela, ez da? Aberatsak bai, baina aberastasuna gaur egun enpresetan, enpresa handietan konzentratzen da, talde transnazionalak barne, eta hauen zergapetzean gero eta bajuagoa izaten nahi da, mundu mailan, Europa mailan, eta hor dago ikeragarrizko tendentzia eta indar bat horren berakadan, ez da? Esan bezala ikusi dezute, 1,6 bakarri biltzen dela momentu honetan sozietate zergatikan, Gipuzkoan, Bizkaian zerbait gehiago biltzen da, enpresa handiren batek rekaudazio zati bat bermatzen duelako, baina pisu hori aidan nabarmen jaisten urtez urte, gero eta gutxiago, da, harrigarria ze bilakaena, ez da? Eta zer esaten zaigu? Ba, zerga hau gaizki ikuteko arrazoia krisia dela. Ez esaten zaigu, enpresak ez dituzte mozkina, krisian daude, eta normala da, ba, gero eta gutxiago biltzea sozietateen gaineko zergaren aldetik. Decía que este es un impuesto que está teniendo una evolución catastrófica en los últimos ejercicios y que claro, esto es muy fácil achacarlo a la crisis. En este momento dices, bueno, desde el año 2007 pues ha pasado lo que ha pasado, la mayor crisis de los últimos tiempos, pues es normal, las empresas no tienen beneficios y no pagan, es normal, ¿no? Lo que nos ocultan, o lo que se oculta, es que en el ejercicio 2007, justo en el 2007, se puso en marcha un nuevo impuesto de sociedades diseñado previamente que hacía perder una recaudación del 25% respecto al anterior. Y tenía algunas pequeñas modificaciones así que parecían muy interesantes, pero que nos ha llevado a esta situación. Batetik tipoak murriztu zian, 1,30-1,30 eta 1,28 pixkanaka, eta garrantzitsuagoa dana, kenkariak ugaldu ziren, kenkari berriak, ikerbeta eta garapena eta teknologia eta innovazio teknologika, no teknologika, era guztietako kenkariak sartu zian zergan. Eta gainera, horietako batzuk mugarik gabe, sin límite en la cuota. O sea, hubo varias modificaciones en el 2007
que fue que daban como resultado una bajada de recaudación del 25% respecto al anterior impuesto, que principalmente se debía a la bajada de tipos nominales, pero no se puede fijar solo en eso, hay que ver el resto del diseño del impuesto. Y se bajaban, se añadían nuevas deducciones, algunas de ellas sin límite alguno, de alguna forma haciendo posible que empresas con grandes beneficios lleguen a pagar cero, que es lo que está ocurriendo actualmente. Aquí podéis ver un gráfico que nos parece muy interesante. La línea roja está indicando el excedente bruto de explotación, que serían los beneficios, según el Eurostat, que se están dando en las empresas, el incremento de esos beneficios. Y la línea verde lo que indica es cómo está evolucionando el impuesto de sociedades, que como veis se cruza en el año 2008 y va bajando y cada vez el valor es más negativo. Hay cada vez más brecha, ¿no? Orduan, ikusten duzuen bezala, hor krisi ez dute neurtuko segurazki faktore hori, baina uste zuten ez askundea jarraituko zula ez dakit nola, pentsate zuten efektu horiek etziala nabarituko, baina gertatu da, bi gauzak batera gertatu dira, baina horrek ez du estaltzen sozietate zergak berez dituen akatsak. Hori da gaur bat aipatzeko. Eta beste izango litzake, grafikoa bere oso adierazgarria da, Gipuzkoakoa da, eta hor adierazten da. Enpresa, hartzen badugu, ezkerretikan, hor dira 1.000 euro arteko benefizioa dituzten enpresak, 5.000 arte, 1.000 bat arte, 5.000 arte, 10.000 arte, eta 10.000 gora. Ikusten dezute, tipo efektiboa goitik bera den pastila. Nahiz eta nominalak 128 edo 124 izan, 24 txikientzat, enpresak, benefizio txikia dituzten enpresak, 120 inguru ordaintzen dute, eta aldiz, 10.000 gorako benefizioa dituztenak, 107. Eta hori da, dauden ustuketan gatik, zergak ustu egiten dira kenkari bidez. Eta, bueno, guretzako oso tabarmena da efektu horiek bilatuta izan diala, eta horrei heldu behar zaio. Orduan, guk proiektu bat aurkeztu genuen, izen aldatu genion, ez denun esan sozietaten zerga, baizik eta sozietaten mozkinen zerga, argi usteko da, irabaziak dituzten enpresak ordaintzeko. Eta egiten genuen azan sistema bat planteatu, asko ze simpleagoa, iesbidea asko izten zituena, kenkariren bat, adibidez ikerketa eta garapena, mantentzen zen bakarra, baina kuota beti gehienez 25% murriztasuna. Hau da, beti ordainduko dute mozkinak dituzten enpresak. Eta ezaugarri gehiago ere bai, gure ustez etorkizuneko proiektua da, eta zabaldu behar dana EH Bilduk zabaldu behar duna herrialde guztietan, honen borroka egin behar duna, sistema justu bat egiteko behar beharrezkoa dana, mozkinak zergapetzea, baina, bueno, orain goz, horrela bidean gilitu zaigu. Motzean, guztionekin batera, nesan dut ere, eta ez dut importantea dela, ilustran horretako borroka. Osa, ez du balio zer da diseinatzea, modu batean edo bestean, edo espada ziurtatzen jendeak ordaintzen duela. Tukuzteko araua dutenean araua aukiratu behar direla eta denentzako. Jendea zerretu zaigu horregatik ere. Batzu lotuta esaten delako, arauak esaten duenaren aurrean gero nahi dutena egiten. Ilustran horretako borroka guatzeko funtzesko izan da, eta hainbat urratzen bat ditugu zentzu horretan, batetik kontzientziazio eta prebentzioa, ilustura justifikatzen duen horako zera soziala kendu behar da, justifikatzen soziala horrekin bukatu behar da, eta estate batetik, ala ere, ilustura egiten dutenen aurka, gogor ekin behar da. Eta, bueno, elementu desberdinak aplikatu ditugu zentzu horretan, igual, bertxio informatikoa bat ditu ditugu, giza baliabide gehiago jarri ditugu, informazioa elkartrukatzeko, administrazio tributarien arteko informazioa elkartrukatzeko elementuak bultzatu ditugu eta horretan pausoak ematen ari dira. Erregime berezi batzuk oso oso kategoriak izan diren, Nazionalean Rekonozitzen den enpresa eta izugarrizko gehiegikariak egin dituztenak ezabatu ditugu eta inspekzioak egin ditugu, ea nola erabili diren ikusteko, elementu pila bat. Igual datu batzuk, ilusan dago borrokak ere bere fruituak eukik ditu erako, izan duen dut, izpen, zer dut hori? Bueno, behar ikusten duztu, ez? 2008 eta 2008 artean, guztira, lau urte hauetan, 1.500.000.000 azaleratu dira ilustura aurkako borrokan, eta batez ere, inkrementu handiena sozietate zerra eman da. Ostea, goberako, iluzur gune eta zea handi bat, ordura arte oso gutxi aztertzen zena.
Bueno, ni gustu pesatzen ari gara pixka, beraz, motza hau joango naiz, gero udale eta zehari pixka toki utzi behar diegulako. Bakarrik, esatea, posible da, horako gauzak egitea, noski posible direla. Erraza da ez. Ez da erraza. Ez da erraza, boterea hundia daukagun jendearen kontra jaten ari garetako. Baina posible dela, Gipuzkoa ez da kaosera joan, aldaketa guikin, alderantziz gauzak nahiko txukun. Oso txukun doaz beste realitatzuren konparatuta, eta herritarrek ikusi dute. Posible dela, pixkanaka, gauzak aldatzen jotea, eta horren fruktuak ere jasotzea. Gizarte politikan, eta beste elementu askotan ez. Herritarrak kontuatu dira eta botere ekonomikoak ere. Botere ekonomikoak ere kontuatu dira, eta horregatik, ikusi zutenean serio gindoa zela, hasi da kon urrien ostean, eta ikusi zutenean, ostras, hauek serio doaz. Esan zuten pixkanak aldatuko zituztela gauzak eta ari dira. Bueno, ezin esan zuten horren aurrean geldirik egon, eta ofentsiba handi bat bota zuten gure aurka, eta horren isla nabarmena kontrarreforma fiskala. PNV, PP eta PSN arteko itun fiskala. Ez egin zuten, ba, azteko, zuzetaren mozkinien zerga, aprobatzeko zegoenean, Gipuzkoan landu ondoren, eta nolabaiteko onarpen handia zeukanean, oztopatu zuten. Errenta zergan, zer egin zuten, harmonizazioa da baja. Herrialde guztietan berdin jarriko dugu, baina ez genuen, ez zuten hartuko da espada Gipuzkoako erreferentzia, ez, hortik bera. Fortuna handien zerga, geratu da, momentuz. Ikusi gozuen ez, eta kampainan ere, jarraitzen du, botere ekonomikoan jemuga. Beraz, horren aurrean, ba, ikusten dugu, guztiz kontrakoa. Beste herri bat nahi badugu, beste gizarte eredu bat nahi badugu, eta denon interesak, herritar guztiok, eskubideak duki bertugulako, jarraitu behar dugula, pixkanaka aldatzen ari garen ildo horretan. Fortuna handia zerra definitu behar da, sozietaren mozkinen zerra berria, benetakoa, sozietaren mozkinen zerra benetakoa izan behar da. Horren dago sozietaren zerra ez da benetakoa. Ez da esan diegu. Zer gari egiteko hobeto kentzen baduzu. Ez engainatu jendea. Ez duzu ez, zuek ez duzu nahi enpresa tributatzea. Ba, ez aldaketa behar di. Ez gu nahi du enpresa tributatzea irabaziak dituztenean. Irabaziak dituztenean. Bera irabazi atzean dagoen kompetibitatea, neurreti batean, gastu publikotik ere laguntzen delako. Errenta zergan, gauzak alatu behar dira. Errenta zergaren uneko laro behar dira, koma goz, ezin dugu langileak, ordaindu. Nun daude beste errenta batzu dituzten elementuak? Eta, bueno, uste dugu bajaretu behar dira zentzu horretan, ez? Simplemente, iba acabaría yo con esto. Es posible, creo que es posible. No es fácil, porque chocamos contra los intereses más poderosos. Es posible, nos hemos dado cuenta todos, también los ciudadanos y ciudadanas, también los poderes económicos, por eso fueron directos. La contrarreforma fiscal era una cosa que es totalmente planificada. Desde el momento que vieron que íbamos en serio. A frenarla. Frenar el impuesto sobre beneficios en sociedades. Lo han intentado con las grandes fortunas, pero no han conseguido, pero siguen en ello. Rebajaron los avances que había habido en el IRPF en Gipuzkoa, con una justificación de armonización a la baja. Pero precisamente por eso creemos que si hay dos modelos fiscales, nos tenemos que seguir defendiendo no el que sirve a los privilegiados, sino el que sirve a todos y a todas. Entonces vamos a seguir defendiendo que hay que ir haciendo esa transición a ese modelo fiscal basado en la justicia, la solidaridad, y que pasa en estos momentos por defender lo que ya tenemos, grandes fortunas, por avanzar en el impuesto de beneficios, por avanzar en la tributación de rentas de capital en el IRPF, por avanzar hacia una mayor soberanía, como he dicho antes, que nos permita también poder regular impuestos indirectos como el IVA, como los impuestos especiales. Con lo cual, ¿es posible? Por supuesto. ¿Merece la pena? Yo creo que sí. De nuevo, los que pensamos que en las sociedades todos y todas tenemos que tener los mismos derechos, tenemos sociedades más justas, más cohesionadas, no nos queda otra que la imperar por un sistema fiscal en condiciones. Bueno, eskertuko diegu Elenari eta Itziarri, erakutsi digute guztia. Gauza da, ba, horrela ikusita, zergak ordaintzea ere ba, polita ematen duela, ez? Bestetan, guk, cuando hemos estado mirando y viene hoy es Hacienda, se te pone Montoro en la cabeza y dices, uff, vaya rollo, no? Baina horrela ematen du askoz de polita guak. Hoin itxan mango diogu beari, eta Galdakoko proposamenak entzongo ditugu, eta
udaletik egin daitezkenak ere ba plazaratuko ditugu, bai? Bueno, eskerrik asko da hori. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak emon Elena eta Itziarreri, ba, beraien esposaketan gatik. Eta batez be, eskerrak Elena eta Itziar bezalako EH Bilduko emakume eta gizonezkoei, Gipuzkoako emakume eta gizonezkoei, batez be, nik uste dut Euskal Herri guztiari demostratuen dozkuelako gure proiektua posible dela, beste gizarte eredu bat posible dela, teoriatik praktikara eran degielako, eta hori ba, ba nolabain, danoi emandozkue ba, aizea, ez, indarra, bultzada bat, behar gendun bultzada hori, ez? Gu teoria nahin batetan bota dugun justizia sozial horreri, ba, forma emandotzie, errealitatera ekarri daurie eta praktikan jarri dute, ez? Orduan, ba hori, Gipuzkoan eta Gipuzkoako hainbat eta hainbat herritan EH Bilduk errealitate egin du aldaketa hori eta erakutsi dozku beste gizarte eredu hori, guk sinesten dugun gizarte eredu hori posible dela eta erreala dela, ez dela fikzio bat, ezta? bueno, bakaldaka hon EH Bildu zertara dator udaletxera. Ba, herri bizi bat, herri biziago bat, eta batez be, justuago bat sortu gure dugu. Guztiontzako galdakostar, guztiontzako ez dugu gure, lehenengo mailako eta bigarren mailako galdakostarrak. Eta guk uste dugu, ba, solaskidek aipatu duten bide honetatik kanpo, ezin dana geratu galdako bez, ezta? De hecho, alkatetzan, guk pentsetan dugu alkatetzan gaudenean, ba, politika sozial hori gure jardunaren oinarri bilakatu behar dela. EH Bildun desde logo indar berezia jarriko dugu galdakaon, behar izan handiena duten galdakostarrei, ba, zerbitzu guztiak ziurtatzeko, ezta? Ez dugu, sinesten dugu herri koesinatu batean, sinesten dugu herri inklusibo batean, sinesten dugu desberdintasun sozialak baztertuko dauzen politika horretan. Frente a las mentiras que nos están planteando uno y otro día, entendemos que otro modelo de fiscalidad es posible, también a nivel municipal, con sus carencias, con sus oztopos, con sus obstáculos, pero es posible, ¿no? En Gipuzkoa, en el propio territorio y en un montón de pueblos de Gipuzkoa así lo vienen demostrando, ¿no? Los últimos cuatro años, en algunos más, pero en los cuatro últimos años. Y además nos han demostrado que aplicando esta nueva política fiscal, que ha posibilitado que quien más tenga, más pague, y por tanto han aumentado los ingresos, las arcas han aumentado, y encima, siendo el único territorio vasco, y me atrevería a decir que si no el único de los pocos del Estado, donde probablemente no se ha producido ningún recorte en prestaciones sociales. Luego, lo están demostrando, luego es válida esa política fiscal, por lo tanto, ese es el camino que tenemos que seguir. Bueno, zertan oinarrituko da helburu hauek lortzeko gure jarduna egunerokotasuna, ba, funtzean hiru aldagai edo variable uste dugu hartu behar direzela kontutan, ez? Consideramos que tres son las variables fundamentales que hay que tener en cuenta para llevar a cabo esta nueva política fiscal a nivel municipal que planteamos. Justizia soziala eraikitzeko udal zergak eta tasak izan behar dute tresna, eta ez helburu. Gu ohitua gaude udaletxe honetan, PNV-ren jarduna zein da tasak eta zergak helburu bezala kontemplatuak daude, eta guk uste dugu alderantziz. Tasak eta tresna eta zergak izan behar dute bidea helburu batzuk lortzeko. Eta hortaz gu planteatzen duguna izango da, alde batetik zerga sistema progresibo bat, zergak dira, IBIA, IAE, ibilgailuen gaineko zergak eta besteren bat, eta tasak, bai? Guztiok ezagutzen dugu zen, zarama tasak, urak, polikiroldegiko zarrerako karnetak, tasak, bai? Horren alde batetik planteatuko dugun izango da, zerga sistema progresibo bat, eta ez proportzionala, progresiboa, eta tasen sistema danontzat bardina, baina obari batzuk edo bonifikazio batzuk aplikatuta, bai? Una segunda variable a tener en cuenta sería la planificación fiscal municipal
tiene que ver la variable del contexto en el que nos encontramos. El contexto de crisis económica en el que se encuentra sumido Galdakao y toda la comarca. Que al final es crisis económica que afecta a nuestra zona y que incide directamente en un gran número de galdacostarras, derivada de la situación de crisis en la que padecemos, ¿no? Pues ahí tenemos Formica, tenemos Filestone, tenemos Incoesa, Pradera, pequeños talleres de la zona, como segunda variable a tener en cuenta. Y como la última variable a tener en cuenta entendemos que es la situación económica financiera municipal, en donde como consecuencia de la dejadez, porque no tiene otro nombre, dejadez e incompetencia de este gobierno municipal, nos encontramos que según la liquidación del presupuesto de 2014 tenemos un remanente de tesorería de más de 19 millones de euros. Y no equivoquemos remanente de tesorería con ahorro, no tiene nada que ver, ¿vale? Puesto que el remanente de tesorería son las inversiones que de alguna manera ya se han previsto y que se han utilizado para justificar la aprobación de presupuestos municipales en diferentes años, no es este remanente no viene de un año solo, pero que al final no se ha llevado a la práctica. Es decir, la no ejecución de determinadas inversiones previstas hacen este remanente. No confundamos con ahorro. Entonces, si este ayuntamiento, en las arcas municipales, hay 19 millones de euros, tenemos una situación de crisis obvia, no solo en Galdácanos, sino en toda la comarca, y con estos dos factores unido a la progresividad que nosotros planteamos, en principio esa tiene que ser las variables que a tener en cuenta en la política fiscal que vamos a aplicar. Sé dinámica planteatuko dugu gauza konkretuetara. Bueno, va. Lehenik eta behin justizia sozialarekin bat ez datozen praktikak horiei errekargo bat aplikatuko diegu. Adibidez, zer gain dagokionez esoiko etxe bizitza utzei, vivienda que no es habitual vacía, por cualquier concepto, ba, errekargo bat aplikatuko dugu. Eta horretarako, ba, obviamente aurrez beharrezkoa da hor daude kompetentzien kontua, ba, kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundiak arauen aldaketa bat eman beharko luke eta horretan gu konpromiso hartzen dugu hori bultzatzeko, logikamente. Baina ez dago bakarrik udalaren esku. Eta, desde luego, grabamen hauetatik, neurri hoietatik, ba, bere osotasunean erabiliko genituzke etxe bizitza politika justuago bat eraikitzeko, erabiltzeko. Eta hortaz, Gipuzkoan badaukate zenbait adibide. Adibidez, Bergaran, zergatzen diren edo errekargatzen diren esoiko etxe bizitza hauen hortik ateratzen diren tekinak edo diruak inbertitu egin dira, ba, alokairuentzako diru laguntzetan inbertitu dira. Hor daukagu zarautzen, ba, errekargo horiekin lortu dena da, ba, gainontzekoen ibia edo jistea. Eta bai, badaude horako esperientzia. Bestetik ulertzen dugu errolda guztiak eguneratu egin behar direla. Horrenik Gipuzkoan badaukate zer esanik hainbat herrietan ez uste politak hartu gomen dituztelako. Adibidez, bat okurritzen zitzaigun, ba, ondela urte batzuk, konstruktora batek haukin zuen ezaiketa bat galdako udaletxearekin, kantitate batzuk erreklamatzen zizkion udalak enpresa konstruktora honeri, eta eskatzen zien horren truke, kantitate egin truke, bat terreno bat ematea. Epaitegira jo zuten, epaitegia erregistroa jo zuen, eta resulta terreno konkreto hori galdako udaletxeak erreklamatzen ziona, galdakokoa zala. Municipala zan, eta ez kontrol absoluto, herri honetan dagoena. Ibilgailuen gaineko zergari dagokionez, bardina, progresibidadea, kontutan hartu beharko da zer nolako zerga da nau, kontutan hartuta, azkenek urteetan Galdakoko zerga honek jaso duen igoerak, ba, progresibitate printzipio aplikatzea ezinbesteko ikusten dugu, ez? Ba, zilindada handiko kotxea, gehiago gaindu beharko dute gaur egun dagoena oso franja txikiak dira eta oso ezberdintasun txikia dago, bai? Hor, hobari batzuk aplikatuko diena, bai, ba, ibilgailu elektriko edo hibridoen kasuan, zilindrada handikoak ez batin badira, ba, onartzeko, ose, ikusten dugu hobariak aplikatu beharko dira, baina progresibitate printzipioa. En lo que respecta al IAE, el impuesto de actividades económicas, proponemos establecer, por ejemplo, un sistema de bonificaciones para aquellas empresas que creen empleo en el municipio. Entendemos aquí también que la actualización del registro de empresas
en el municipio es fundamental. Nos consta, por ejemplo, que ha habido alguna que otra empresa suministradora de este ayuntamiento que no pagaba impuesto de actividades económicas porque no estaba registrado, sin más, suministradora del ayuntamiento, por ejemplo. Proponemos una puesta en marcha de las bonificaciones a aquellas empresas que preserven el medio ambiente, que tengan, que preserven el medio ambiente. Betelena komentatu dena, iruzurrari egiteko neurri zorrotzak planteatu behar dira, kontrola eta kontrola. Bueno, udaltasi dagokionez ere, laukintzela da oso harin. Ondakinei dagokionez, tasen inguruan aplikatu dudan prinzipio bera. Dano, ordainduko dugu gardina, baina oban batzuk, bonifikazio batzuk aplikatuko dira, errentaren arabera eta ingurumen prinzipioaren arabera. Urari dagokionez kurai patuko dut, ondakin berezi bat danenean, iruditzen zaigu urpartzuergoren kompetentzia izanik, baina aldako kudalda urpartzuergoren parte izanik, uraren presioaren merketzia planteatuko dugu, kontsumoa igotzen den neurrian presioaren igotzea planteatzen dugu, eta obari batzuk ere aplikatu, bereziki jarduera ekonomikoan eta lehenengo sektorean egiten den uraren konsumoan. Y hablando, para terminar, berakitzen goduelako apur bat zakonago, hablando de tasas y de modelos de gestión, pues para mostrar un botón, la tasa de aprovechamiento especial de dominio público municipal, una tasa que se tiene, pues para algunos, en muy baja consideración en este municipio, de tal forma que ni el propio partidario batzuk erreklamatzen zizkion udalak enpresa konstruktora honegi, eta eskatzen zion horren truke, partidarekin truke, bat terreno bat ematea. Epaitegira jo zuten, epaitegia erregistroa jo zuen, eta resulta terreno konkreto hori Galdakoko udaletxak erreklamatzen ziona, Galdakokoa zala, municipala zan, hau da, eskontrol absoluto, da, herri honetan dagoena. Ibilgailuen gaineko zergari dagokionez, bardina, progresibidadea, kontutan hartu beharko da zer nolako zerga da nau, kontutan hartuta, azkenek urteetan Galdakoko zerga honek jaso duen igoerak, progresibitate printzipio aplikatzea ezinbesteko ikusten dugu, ez? Zirindada handiko kotxeak, gehiago gaindu bat dute gaur egun dagoena oso franja txikiak dira eta oso ezberdintasun txikia dago. Bai? Hor, obari batzuk aplikatuko direla, bai, ibilgailu elektriko edo hibridoen kasuan, zirindada handikoak ez baldin badira, onartzen, oza, ikusten dugu obariak aplikatu batko direla, baina progresibitate printzipioa. En lo que respecta al IAE, impuesto de actividades económicas, proponemos establecer, por ejemplo, un sistema de bonificaciones para aquellas empresas que creen empleo en el municipio. Entendemos aquí también que la actualización del registro de empresas en el municipio es fundamental. Nos consta, por ejemplo, que ha habido alguna que otra empresa suministradora de este ayuntamiento que no pagaba impuesto de actividades económicas porque no estaba registrado, sin más, suministradora del ayuntamiento, por ejemplo. Proponemos una puesta en marcha de las bonificaciones a aquellas empresas que preserven el medio ambiente, que tengan, que preserven el medio ambiente. Betelena komentatu dena, iruzurrari egiteko neurri zorrotzak planteatu behar dira, kontrola eta kontrola. Bueno, udaltasi dagokionez ere, laukintzela da oso harin. Ondakinei dagokionez, tasen inguruan aplikatu dudan prinzipio bera. Dano, ordainduko dugu gardina, baina obari batzuk, bonifikazio batzuk aplikatuko dira, errentaren arabera eta ingurumen prinzipioaren arabera. Urari dagokionez kurai patuko dut, ondakin berezi bat danenean, iruditzen zaigu urpartzuergoren kompetentzia izanik, baina aldakoko dudala urpartzuergoren parte izanik, uraren presioaren merketzia planteatuko dugu, kontsumoa igotzen den neurrian, presioaren igotzea planteatzen dugu, eta obari batzuk ere aplikatu, bereziki jarduera ekonomikoan eta lehenengo sektorean egiten den uraren konsumoan. Y hablando, para terminar, berakitzen goduelako apur bat zakonago, hablando de tasas y de modelos de gestión, pues para mostrar un botón, la tasa de aprovechamiento especial de dominio público municipal, una tasa que se tiene, pues para algunos, en muy baja consideración en este municipio, de tal forma que ni el propio partido que gobierna en este ayuntamiento, pues la paga. Iniciaron recientemente una obra, que lo sepáis,
Dendatxoki en este municipio, ocuparon parte de la calle Soyube, parte de la plaza Iturrondo con vallas, casetas y demás, y cuando EH Bildu pidió a los municipales que realizasen pues, una inspección sobre esa ocupación, nos encontramos con que no solo no habían solicitado la tasa, o sea, el permiso, ni siquiera habían pagado la tasa. Es decir, control, control, control. Un sistema igualitario para todos. Galdakaon, asko dago egiteko, eta uste dugu, garbi dekogu, olako neurriekaz, ba, herri justo, koesinatu eta solidario bat, solidarioago bat, lortuko dugula. Gehitzeko zerga lokalen inguru nik uste eta aipatu dala ez, baita ere ba, zerga batzutan berdina ordaindu behar da, edo proporzionala izango da, baina posibilitatea dago aplikatuko ba, diru laguntzak edo obariak ba, errentaren arabera, hori irizpide jarraitzen ari da irizpidea da, ba, familiaren errentaren arabera, kasu askotan, eta gero ingurumen irizpide batzuk ere bai, aipatu dira baita ere bere partez, bakarrikan gauzatxo bat aipatzea da errekargoa, etxebizitza, ohiko erabilia ez duten etxebizitzen errekargoaren inguruan, ez? Ohi urtetan ere beste gauza asko bezala ezinezkoa zen aplikatzea, etzegolako definizio juridiko segururik eta urtetan urtetan Gipuzkoan behintzat ba, dozenak kaudalek eskatutako kontua izan da eta inoiz izan posible eta bueno, 2012an hasieran buruari bizkata eman da, ba, formulazio bat egin zen, eta etxebizitza hutsa zer dan definitu ordez, definitu zen azan bere erabilera. Etxebizitza hori norbaiten bizileku da, bai edo ez, bizilekua, ohiko bizilekua. Eta horren arabera definitu zen errekargo bat aplikatzeko aukera, batzar nagusietan onartu zen, eta gero udal bakoitzak bere autonomiaren arabera jarri edo ez erabaki du. Eta bueno, hau ere izan da nahiko neurri gatazkatsua. Hala, asteak alborzte duten juten. Bakarrikan datu batzuk, ez? Ikusteko hemen askatute Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiako Eustaten arabera 2012ko etxe bizitza hutsen portzentaia, etxe bizitza printzipala edo behiko eguneko 83 izango zen, eta eguneko 17 izango zen bigarrengo etxe bizitza edo etxe bizitza hutsa. Eta antzeko portzentaia daude, Bizkaian hutsu bat txikiagoa, baina herrien arabera aldatuko dana. Eta jakiteko, ba, Gipuzkoan 88-89 geldorekin udalerri ditugu, eta hauetatik 52an 2014an aplikatu zen errekargoa. Berrogeita behatzi lehen urtean, 52-14an, eta urten ba, bakarren bat gehiago ere izango da, eta gehienak dira ba, herria hundienetan. Hauetako, ikusten zuten grafika horretan, ba, era guztitakoak daude, udal bakoitzak erabakitzen du, bere udalerriaren ezaugarriaren arabera, noraino eraman errekargo hau, errekargo hau da, 50, uneko egun da 50 arte izan daiteke. Adibidez, etxebizitza baten, ia, kontribuzioa, ondasunen igezinen gaineko zerga, 200 € baldin bada, adibidez, ordaindu dezake beste 250 € errekargo honen gatik, urtean, Zer nahi dut, bigarren etxebizitza bat dakana, jarri beritan gehiago gastatzen du. Hori da, baita ere, leheno esaten genuen, ejemploaren antzeko. Eta honekin gutxi gora bera, 52 udaletan aplikatuta, eta Donostin, salbuespenak ez dira justua, oporretako etxeak ere salbu etxita dazkate, ba, bueno, hori ontzan indar neurketa eta babesan gatik, ba, 3.000.000 € jasotzen dituzte udalek hemendik. Eta beste neurri batekin, IAEaren salbuespenaren aldaketarekin, 3.000.000 € eskuratzen dituzte urtean. Hau da, urtean jasotzen duten diru kopurutik, adibidez, funtsarekin alderatuta, ba, 2% neurri konkretoetatik gehitu ahal izan dute udalek. Eta uste dugu, horako urratsak ere eman behar diala, ba,
batzar nagusietatik, eta EH Bilduk horako neurriak lehen ere saiatu zeate, hortaz horzometen batzu, Bizkaian horako neurriak aurrera ateratzen, uste zute zorterik izan, baina etorkizunean espero ezagun baiet. Eta, bueno, hemen ondorio bezala, ba, aipatzen ditut, por ez ditut aipatuko, baina esako izuet mundik atera ditut dero ondorioek, ez dira gure ondorioak. Iazko udaran egin genuen aberastasunaren inguruan jardunaldi bat pantolatu genituen, Udako Unibertsitatean, eta bertan parte hartu zuen Gipuzkoako alkate bat, Beñat Terce, EH Bildukoa, eta dana Mondragon Unibertsitateko irakaslea, ekonomilaria, eta beak aztertu ditu errekargoaren bilakaerak, eta helburua betetzen ari direla aipatzen du, etxebizitzak hutsak merkaturatzen ari direlako, gehiago dutenek gehiago ordaintzen dutelako, eta baita ere, aidealako azaleratzen, ba, iruzurra, iruzur txikia esango genuke, baina, bueno, deklaratzen entziren alokairuak, osunaren aurrean, eta horako gauzak. Azkenen kontrolerako ere, ba, zentzu horretan, kontrolaren zentzu horretan, iruzurra nortako borrokan ere, baliogarria sortatzen eta. Eta bat, jakiteko, ba, aztertzen nahi gala baita ere, zer, ba, errekargo honen bilakaera eta emaitza onak ematen nahi dara. Eskerrik asko. Bueno, honekin hitzaldia amaitutzat ematen da, baina orain galderentzako denbora zabaltzen da. Ez daukagu denbora askorik, 9etan itxi egiten dutelako. Baina gustatu zait lehen esan duenean Elenak hitz batzuk esan dituenean Kerrule, uste dut izan dela orduan, Kerrule el mikrofono, bai? A ver, meseres, galdera para que sea partidista, vamos a decir, que lo usemos nosotros solo. Galdera, ni? Dena oso ondo azaldu duzu egin, za? Bueno, uste dut entenak gobernatzen dugula, dela Jusuri Zulduak esan dozkune oitela pare bat edo oidu, ba, había adelantado al por la izquierda con el impuesto del patrimonio. Orduan, cantando que en su menú eran adiós penori para perder tu niña. Y dijo, va a patear el Bizkaiko diputado Zona que ya ahora que oñar esto, es que hacer política que ha aplicado y tú en diputado señor eta egistan, va a hablar con serga progresivo bat jarri dunez. Claro, quiero ya de pura pasata ikusi anola serga hori Bizkaian jaitzen da, eta nola Gipuzkoan dugu, 47 milioi txartoz badatu goratzen. Orduan, zertan faileu du Jose Junior, zeakatze egin dau, edo bere kalkulek txarto aplika ditzun, edo bildutik oso eskumara dago eta regaitzik kalkulek txarto eta dertzuz. Diko, nint bi gauza ipatuko dituzke, kalkulan faiatu diote bi gauza batik. Batetik eskuma eta esan dezulako, eta oinarritu dudulako aldaketa balio katastraletan. Etxe bizitzetan, ibilbetuetan, horrei emandako balorazio sistema berri batetan oinarritu du. Hori da, ba, aberatzenen artean gutxiena dutenak duten ondare mota. Hori ez dugu gaur esan, baina ondarea gero eta aberatxagoak izan, ba, partaidetzetan, enpresetan, inbertsio fondoetan, sikapetan, horietan diru gehiago dakate, eta etxeen proportzioa txikiagoa da. Eta aldiz, normalean denek daukate, milioi bat baino gehiago daukarak denek dazkate, hile zinak edo inmobileak, ez? Eta hor balio aldaketa bat intzuten, sistemaren aldaketa bat, eta espero zuten hortik asko jasotzea. Eta jasuko dute ez, dakaten mekanismo bat igotzeko. Baina zehatik, ez dutelako nahi, beretan, akartxak konpondu. Igual ez, pixkat lehenu galenak aipatu dutunak, ez? Igual? Bueno, pixkat da, ez ezken finean, zer gamek zarkaz dauka, ondare zer gara guztia, dauzkaten guztia. Azkenean, eskudo fiskala daukala, eta beraz, maia batetik agora, ezkaz dut ordentzen. Eskudo fiskala erabiltzen duna, ondare asko daukana, eta errenta gutxi. Zergatik errenta gutxi. Errenta gutxi,
ez duelako nahi errenta gehiago atera, zehorratzen egoten diren ingenieritza fiskaleko planifikazioak. Ez du baldin badoztazu, etxe bizitza, diluak, eta bat, nahi baduzu errenta bat aterako diozu. Horan, ez bali oso errenta nahi, eta dutzi hor loditzen, ez da desagertzen, loditzen doa beraztasun hori, aztera egiten duzu. Ba, adibidez, dauzkan etxe bizitzak ez dituz jarren balokailuan. Hor daude, balioa ditzen zaio, baina ez dut erretarik ateratzen. Edo dauzkadan dirua, ba, deposito batean jarri behan bankuan, inbertsio kontu batean dauzkat. Zergatik, horrek ez dira lako urtero errenta ematen dit, ba, bizi bertitzen dudanean, nabitartean hor duan, loditzen. Edo enpresa batean partaietza dauzkadan ez, baina kontrolatzen dudanez, enpresa hori muzkinak, ba, ez ditut dividendoak banatzen. Hor geratzen dira, noizpete beratzen. Por makar, zeretatzen da, urte batean errenta oso gutxi daukat, eta eskurua dagoenez oso gutxi horrentzen dut. Ondare egin daukat? Bai. Ondarea kontrolatzen ari zait? Bai. Baina ez dut horretzen zer da. Hori eskua fiskalak egiten duena. Eta horrek jarritzen du. Eta bestalde batetik, ba beste ingenieritza fiskaleko beste eremu hori. Asmatzea enpresa familiarrak. Sozietate bat jarri enpresa familiarra. Enpresa familiarra zer da? Enpresa familiak batean adibidez. Familiako guztien artean, eta guztien zaten duenean da, zen arra emaztea, seme alabak, ilobak, bestea, familia zentzu zabalean. Familia baten artean, denen artean, enpresa baten, partaietzen, eguneko hogeita bosta badaukate, hogeita bosta da, ez da? Eguneko hogeia badaukate, eta pertsonietako batek, administrazio kontseiluan lan egiten badute, bere errenta iturria hori baldin bada, familia horiek guztiak, enpresa familia horretan euskaten partaidetza guztia salbuetxiak daude. Nimagun enpresa batean, enpresa batzen daiteke lan, enpresa talde bat, eusta gizar, 200.000 euroko. Eta sartzen ditu, ba, familiako bozkide, partaidetza gaineko gehikoak, eta 200.000 horiek, jaztia inuna agertuko. Horietako batek, administrazio kontseiluak eta bere diriturri nagusia hor bat kandima dauka. Claro, hola guztiz dekitu agustu duzun bitartean, azkenean nortzu korrentuko dute ondare zerga. Horiek, etxe bizitza pare bat dauzkatena, bo pare bat, pero baino gehiago, baina. Ba, ondare hartaina, son los patrimonios medios, los que al final pagan el impuesto, porque los grandes se buscan todas esas fórmulas de ingeniería fiscal. Baina, claro, hortik recaudazio potente bat lortzeko oso zaila da. Claro, Jurismi Paksan zuenean hori, ez que hau asaltzea zaila da. Eta asaltzen dugunean, ikustu dut, jendeak logika dauka, zentzua dauka, eta ulertzen dugu oso ondo. Baina, klar, ez dakik gupat ez zer begiratzen dugu, tipoa. Bizkaia ze tipo jarri duzue? Ba, uneko bat agien ez, uneko 0,8 bost, 0,8 bost, egin ez uneko bat. Ui, parkatu, Gipuzkoa zeta egin ditzen, Gipuzkoa egin ez uneko bat dukagu. Bizkaian, uneko, mirarte, les paso por la izquierda. No, no, si estás dejando que no tributen. Amplía la base y mete todo lo que es riqueza en esa base. Y luego ya podemos empezar a hablar en los mismos términos, ¿no? No, claro, hoy se hacen piscate. Mira, torregatik, ba, gaizki bizitu en kalkuloak, batez ere, etxe bizitzen balio katastroren eguneratxo horretan jartzen zuelako indarra, eta horrek ez duki duen eragina, eta kasu horretan, batez ere, berriro ere, ondare ertainen gain, izan goteteke presio fiskal handia doa. Haundia, bada espadan, ez ditu ikutu nahi. Zerga honek ala ere kuriosua da, eh? Uki ditu atakea ezkerretik, eskubitik, goitik eta abetik. Eh? Batzuentzako gutxiegi da, eta bestentzako ikera garria da, behar batzuk ezkerretik pasatzen dute, bueno, ez denetik gertatzen, ez da, benetan harri garria da. Eta, aipatu nahi nuke, ba, sindikatu batetik ere, esan zaigu marketing politikoa egiten ari gara honekin, eta gaina behin da berriro, gezur bat ateratzen dute, esaten dute zerga honek, aurreko ondare zerga 2008 baina gutxiago horrek aldatzen dut. Eta, bueno, nik uste dut bi gauza esan behar dira. Lehenengo eta behin, datua begiratzeko, 2008 baino gehiago horrek aldatu da kanpaina honetan, 57 milioi jaso zian, lehenengo urtean, hau guain ari da berriro beste urte bat ikusiko ditugu emaitzak, baina lehenengo urtean 57 milioi izan zian, dagoeneko 2008 baino gehiago da, baina daka desberdintasun nabarmen bat, eta da zergadunak erdiak dira. Benetan, lehen ordaintzen zuten 14.000 eta piko pertsonak Gipuzkoan 56, 55 milioi jasotzeko, eta orain ordaintzen dute 1 bat, 7.800 zergadunek,
ordaintzen dute kopuru berdina, eta gaina oso konzentratuta 800 dakiko fortunatan. Horrekin, esan nahi dela gauza bat da, nahi baldin badugu aberastasunak jende gehiago ordaintzea, eta zertainak ere ekarpen bat egitea, agian ados gaude, gizarte honetan posible dara baita ere klase ertainak beste ekarpentxo bat egitea 600 euro beharrean 300 euro, adibidez, igual ados gaude dena, baina lehenengo benetan ordaindu behar dute asko daukatenak. Eta gu, demostratu duguna da zer gau ondo diseinatu dagoela. Eta horren gainean, gu prest gaude hitz egiteko moldaketetaz. Eta nahi baldin gaitu du zerbitzua hobeagoak, eta prest bagaude, 700.000 eta 1.000.000 bat arte esen dugun beharrean, lehen zegoen bezala, muga bajoa bajartzea, 200.000 zegoela, bueno, ba, gu irikita daude, baina ezin dena da, gezurrak bidez, datu faltsuekin, horako adierazpenekin. Eta hori, ematen diguna da, pena, ez da bai da, benetakoa, ez da lako ematen. Ez da lako ematen, ez da bai da. Eta berdina esan genezake, ba, sozia ezergareko tipoen inguruan, tipoak esatea oso gondo dago, baina gero, badima kasu zerga bat, tipoa jartzen zuen 40. Eta gero, uste duzu, ez dakitzen bat kenkari aplikatzen 0 baino ben arte, 40 horrek ez du ezer esan nahi. Baitek, alderarik.